Ba, nik uste dut, bozkatu behar zaiola alderdi popularari hauteskunde hauetan munduak badoalako zuzenbide batean, eta da geroz eta mundu zabalago batean bizitzea, mundu komunika bideak geroz eta errazagoak diren mundu batera, mundua geroz eta gehiago zera zabaltzen ari da, eta zoritxarrez ba, Euskadin bakarrik alderdi popularrak defendatzen du hori. Beste alderdi guztiak badaude sartuta beraien ideologia nik uste dute hemen etxigarren mendeko ideologietan eta itxi nahi dute Euskadi, itxi nahi dute Euskal Herria independentzia lortzeko geroz eta itxiagoa joateko eta izan gabe harremanak beste munduko lekuekin. Nik uste dut hori dela, ez aurrera joatea, atzera joatea, eta ikusten dudanez bakarrik alderdi popularrak defendatzen du zera, Espainian egotea, Europan egotean, geroz eta mundu zabalago batean egotea, eta mugarik gabeko Euskadi bat.